Talentuen momentua heldu da. Gaur, dantza sartu nahi stopera, gaurko gonbidatua dantzaria dira. Baina lehen da bizi. Dantzaria baldin bazara. Abeslaria. Txista kontatzen dituzula. Fideoa jaten badituzu. Fideoa jaten trebea zarela. Monologak egiten, magia egiten. Bai idatzi, edozulako talentua. Ez dakit, adibidez, bertzioak egiten dituzula. Bagin euskal kantu klasiko bat, ez dakit. Anaietzen da ezker. Edo saula porbatze bat, ez? I was born by the river in a little tent, oh Lord. Edo opera zegatik, ez? Al alba bintxero. Edo hori. Txalo! Eki, ze ona! Zer bideo klaseak handu zuzukeraz. Adibide gisa, interes alto baldin bazaude, idatzi gure kasa abildua eitb.eusera. Eta orain bai, gaurko gonbidatuak, dantzariak dira. Musika estilo piloa nazten dituzte euren ekitaldietan. Eta gaur, kriston ikuskizuna eskiniko digute. Gure datoz, Hades! Gabon, irukote. Gabon. Bertaz dozte dantzaldia eskintzera, baina lehen da bizi. Dantza egiten duzu, baina zer da dantza zuentzako? Guretzat, dantza espresatzea, ondo pasatzea eta zuek disfrutatzea da. Hori da, oso ondo. Eta zuek egiten zuen estiloen artean, dekoazu jump style eta shuffle dance, ez da? Bueno, jump style Holanda dator eta ikasi genuen, etxean. Gure kasan. Zuen kasa eta zuen kontura gainera. Bai, autodidaktan gara eta, ikasten ari gara oraindik eta listo. Agurka, bale. Bai. Eta, gaur bertan ingo zu ekitaldia, baina metik aurrera jarrizue jarraitzeko daukazu beste emanaldirik, gertu? Bai, errenterian daukagu niesen, urtarrilak zazpian. Zazpian. Ni joango naiz, jundeikendik. Osa, da sarrera erosita jutezea eta ikusten dezu. Zu daukazu pase bip. Toma! Kontuz! Priman dago, animo gara. Eta gaur, zuena platoa. Aurrera, hemen dituzue Hades! Eta orain egin duzuena, ikasi duzue, zuen kaxa etxean bideoak eta ikusi, ensaiatu, ordu batzuk pasa. Eta ze gauza politiak egiteko kapazak. Hades irukotea gaur gure kaxa ekirekin batera. Eskerrik asko. Jarraitu Instagramen hades.jampestylers. Jarraitu.